Bueno, semei, ez dakit adin heldu zitzaienean, pentsatu genuen ja, ordularia hartzea, deiak egiteko ordulari horietako bat, eta, bide batez, GPS-a zeukan ordulari bat aukeratu genuen, ez? Horrela iruditu zitzaigulako, umeak, bestuago zeudela, nola bait. Horrek, zer erantzuten dio? Benetako behar bati edo beldur bati? Eta zeinena da beldurra? Helduena, gurasoena edo umearena. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Burbuila emozionalean isolatuta. Ongi etorri gurera beste behin, eta gaur burbuila emozionalaz hitz egingo dugu. Gau eta bat mendeko arazo batez, ez Maitane? Bai, burbuila emozionala esaten dugunean askotan, jende askok ez du ulertzen, ez daki zerran, eta zuek ulertzeko, borobil batean sartzen ditugu gure gaur egungo gazteak, eta zer esan nahi dugu horrekin? Lehengo gakoetako bat ulertzeko zer gertatzen dan, da gaur egun ditugun espektatiba guzti hauek. Gaur egun nahi dugu gure seme-alabak edo gure gazteek guk egin ez dugun guzti hori beraiek egitea. Eta hor, formulatxo bat dago eta liburan askotan jarri dugu Telmotan, etzako oso garrantzitsua da ulertzeko gaur egun antxetate eta depresioaren igoera, hau da, espektatibak. Guk, helduak, gazte hortan jartzen ditugun espektatibak, geinik egin ez dudan guzti hori berak egin beharrak, berdin depresioa edo antxetatea. Ustete nahi gabe egiten ari garela berdina, ez? Guri egin ziguten berdina. Guk nahi genuen zerbait, ez genuen lortu, beraien espektatibengatik, eta orain, guk lortu ezin hori, ez? Jarri nahi dugu, gure txikien bizkarretan, ez? Eta hor gertatzen da gauza bat, ze frustrantea eta mingarria izaten dan, nik gehien maite deten pertsona, ezin zoriontsu, eta hori, behitu ze pixua da, ez? Gaztero, bai, eta hori ikaragarrizko pixua da, eta ez da hori bakarrik, seguraski bere nortasunaren aurka doan zerbait egin beharra dauka, eta igual berekin bat ez doa zuk daukazun espektatiba edo ideia hori. Hori da, hor bitalka ditugu, ez? Barne ahotsari kasu egin, edo kanpotik, ez? Iradokitzen zaigun horrei jarraitu, eta bestetik, gehi maiten ditugun guzti horiei, ezin zoriontsu egin zentzu horretan, ez? Bere espektatiba horiek ezin bete. Eta garai horietan eta kasi garai guztietan, nik esango nuken erresago iten diogula kaso askotan, kanpoko ahotsorrei, barruko horrei, baina orduan, kontu zau bai da burbuila horretan sartzeko modu bat. Bai, nolabait esan genezake ez, pendulo efektu moduko bat bizi izan dula zentzu horretan gizarteak, demoratzera pixka bat egin ezkeo ez, ikusten dugu, gure Aitona Monen gara horietan, ez? Nola espektatiba guzti horiek, ez ziren gaur bezain pisutsuak, ez? Eta baitare, ez? Beste alderdi batetik ikustegatik, emozionalki, askoz ere ezik eta zurrunago baten baitan, ez? Joaten ginen aurrera bizitzan. Hor, askotan, ez den da ez, pasatu galde batetik bestela, hortzen zurtasun emozionala zan, zu atera bizitzara, eta, bilatu bizitza. Eta bizitza egingo zaitu, ez? Hori da, eta egingo dezu. Eta bain pasatuka kontrakora edo beste alderaino joan beharren, igual, erdibideko zerbait bilatu beharrean, beti bezala, gizartak beste alderaino. Eta zer egin dugu, orain kontrakoa, burbuja emozional batean sartu nahi gure seme-alabak eta gaztedia, eta ze pasatu da? Klaro, burbuja horretan sartzen dugunean, sufrimendutik gelditzen dira, minarektik eta hori ez ga konturatzen, norainoko eragina daukan, ze uzten ditu bilutxik. Hori da, eta horretan sakonduko dugu, bigarrengo atalean, baina horretan sartu horretik ez, ikusi dugu, nola nahiko zabal, ematen ari den dinamika sozial bat dela, ez? Erabat. Eta horrek nola ez, askotan aipatzen dugun bezala ez dio norbanakotasun bati edo erantzuten ez, baizik eta gizarte bezala aztertu beharreko zerbait, eta hori horrela egiten badugu, ez, Maitane, baditugu hainbat ikerketa horrei argi pixkat jartzen dietenak, ez? Zonek badauka logika bat eta zerbaitegatik helduari da orain horrela jokatzen, eta zergatik. Gaur egun ez dezuten duten denbora guztian, leku askoetan, medio askoetan, sare sozialetan, zer esanik ez, mundua dala, gaur egun daukagun mundua gauza txar badala, dena beldurgarria da, dena arriskuz josita da, hori ez da erreala. Ez da erreal, eta horrek egin du guk beldurra handiagoa tartzea heldu bezala, eta orduan gure txikiak sartu nahi izatea, eta gazteak
sartu nahi izatea denak, ez? Esan dugun burbuia emozional honetan, eta ze gizarte arriskutsu batean gaude. Adi, hortarako datu batzuk emango ditugu orain, Telmo? Bai, ze hori sistematikoki egin da. Bai. Edabideetan aldibidez, ez da kauza bakarra, baina edabide daukionez, ez? Plus One ikerketak oso garbi erakusten du, ondorengoa, 2000 eta 2019 urte bitartetan, ez? Eman diren titularrak aztertu zitun. Oihartzun oso handiko, 47 edabideen titularrak aztertu ondoren. Emaitza jakin nahi? Ez di oso positiboak, ez, Telmo? Begira, titular eskorrak 314 egin dute gora, azkenengo 2 hamarkadetan, eta haserrea sustatzen dutenak 104, eta baita ere beldurrak 150 egin du gora. Metu zehatuak, ez da hori bakarrik, nazkak 129, nazka, tristurak 154 eta neutraltasuna 130 jetxi da. Eta hau galdetzen dugu, zergatik, ez? Hombre, esaten dauna, positibotasunak ez du asko saltzen. Ez, neutraltasunak ez da ere, argi dagoena da negatibotasunak saltzen duela, atentzioa erakartzen duela, ondorioz gehiago zabaltzeko joera eragiten duela, eta hor bai ondorioz etekinak handiagoa direla. Beraz, bide hortatik, ez? Jotzen dugunean gertatzen dena da, norbanakoaren pertzepzioa, ez? Aldatzen dela, gizartearekiko duen pertzepzioa aldatzen da. Eta pertzepzio hori aldatzen den neurrian, ez? Bere jokabidea baita ere, ze guk, siniste arazten badio pertsona batei, oso gizarte anker baten bizitzen ari dela, ez? Emozioa hainbat sortuko izkio, eta emozioak oso ondakigu ekintzetara eramaten duela pertsona. Beraz, noski, eramango gaitu gure txikia albezain beste babestera. Eta horrekin batera, zer gertatu da, sortu diguten behar honei, erantzuna emateko, inoiz izan ez ditugun baliabide eraginkorrena jarri dizkutela, hementxe, eskura. Ze gaur egun ez, teknologia guzti hauek, izan smartwatchak, edo bestelako gailu digitalek, sortutako beldur horrei erantzuteko 11 bide desberdin eskaintzi dituzte, ez? Zelen ez genitun beldurroiek, eta ez genuzkan beharroiek. Eta gaur egun hori egin dute, sortu dute behar bat gizartean, arrisku hortatikan gure nerabeak eta gure gazteak alik eta azkarren ateratzeko, eta konturatu gehan ez, ez dala izan ez, baina bai izan da beldurraren poderioz lortudan jokabide berri bat gure gizartean. Orduan, pixka bat adizuek ez burbuia emozional honetan zehor gure seme-alabak ez, babestu beharrean arrisku handiagoan jartzen ari gara. Hori da, hor ikusi behar duguna da ez, benetan behar batei erantzuten dion, edo beldur batei, eta kontuan izan, ez, horren besteak arazoetatik ez, izango dela arazoa ekarriko diona gerora, eta hori ikusiko dugu jarraian. Egoerak. Bueno, semei, ez dakita dine heldu zitzaienean, pentsatu genuen ordularia hartzea, deiak egiteko ordulari horietako bat, eta, bide batez, GPS-a zeukan ordulari bat aukeratu genuen, ez? Horrela iruditu zitzaigulako, umeak, bestoago zeudela, nola bait, zerbait gertatzekotan, edo, badakizu zen gauza gertatzen diren kalean, pila bat gauzen zuten dira umei eta gertatzen zaizkienak, desagertzen direla, edo erasoren bat izan dezaketela, eta, nun dauden momentu oro jakiteak lasaitasuna ematen zigun gurasoei, eta nik uste dut ume ere ematen zila lasaitasuna, eta horregatik hartu genien GPS-a zeukan ordularia, eta, deiak egiteko aukera zeukan ordularia. Benetan hain gizarte beldurgarrian bizikera, eta orain arte guk bakarrik egin dugun hori orain gure txiki edo gazteek egin ezin dezaketela? Hausnartu beharreko kontua. Bai, irakaslearekin hitz egitera joan nintzen. Ez dakit, lau suspenso ekartzete normala iruditzen, ordaindu duguna, ordainduta. Extraeskolar pilo bat egiten ditu, eta alere partikularretara joaten da, refortzo moduan, etxean ere laguntzen diogun, nire gizona ere irakaslea da, eta berak badaki nire semeak zer dakien, orduan lau suspenso ekarri zituenean, ezin nuen onartu, eta irakaslearekin hitz egitera joan nintzen, ez dakit, ezin nuen horrelakorik onartu. Igual pesatu nintzen, baina esan beharrekoa esan egin behar nion. Zehari gara jokabide horrekin irakasten zeharka gure txikiari? Hemen ikusten dago pixoa penduluaren efektua. Nola pasagean denak lehen irakasleak zuen arrazoi osoa eta gaur egun deslegitimatzen dugu berez autoritatean guzti hori. Ordun, nun gaude? Horrela laguntzen diogu benetan? Hartu diezagun neurria. Etorri zan nire semea, Aitor, etxo polvo.
etxo polbo iratik utzi zuelako. A ber, eske gauzak ez dira, hola, gaurko gaztek, pues, hola egiten dituzte gauzak, ez? Ba, hasieran baietz asko maite zaitut, eta gero inongo azalpenik gabe, utzi egiten dute. Eta ez da posible. Karo, irati horren ama ere, igual txoazan kapritxosa bat, eta beti, bueno, ez da sekula gustatuta, segura alaba berdina dela, eta, bueno, hori egin digo. Nere semeari, bueno, ezin men, ez dakit nola esan, bere amari deitu nion, eta, bueno, alabarekin hitz egiteko eskatu nion, noski. Gauzak horrela ez direla egiten azaldu behar zion alabari, ze, bueno, nire semea etxo polbo geratu da. Eske badarama, aste bete gelatik atera gabe, iratik utzi duela gora eta iratik utzi duela bera. Eske, jolin, ez da posible, ez du jaten, hombre, kezkatuta gaude etxean. Bai, deitu nion, iratiren amari eta hitz egin nuen berarekin. Ikusi dugu, ez? Nola jotzen dugun kanpora, erantzukizun bila, soluzio bila. Baina agian egokiena izango litzateke edo interesgarria baita, gure silborretara begiratu eta ez autokritika pixat egin. Bai, hemen bi gauza landu behar, ez? Estena honen aurrean bata. Noraino nik deslegitimizatzen dut nire seme-alabaren mina, gehi bestea kritikatuz gainera, ez? Hor jartzen dut fokoa, eta bigarrena, nolatan nik deitu beraien pribazidaden barruan eta intimitatea eta beraiek ez bizitzan lortu beharrezko eta egin beharrezko gauza guztien aurrean nik dei bat egin eta hori manipulatu nahi duan. Kontuz gauza hauekin. Sakontzen. Pixka bat gehiago ulertzeko, hitz egiten ari gean burbuila emozional honi buruz, jarraituko dugu beste, ez? Pare bat datu gehiago ematen edo pare bat gako gehiago ematen, eta bat bada, guk egiten dugu konparaketa bat liburuan, jendari argi uzteko, sistema inmunea eta patogenoak hitz egiten dugu, zer da termo hori? Bai, bueno, nik referente ezberdinak kontsultatzen ditut, ez? Da, goratzen naiz, halakoan Jonathan Haidt, psikologo doktoreak, New Yorko unibertsitatean uste lan egiten duela, hau oso argi azaldu zuela. Esanaz, zuk esan dakoa aldara hori, ez? Nola, sistema immunea, sistema ireki bat den, ez? Eta patogenoarekin behar duen kontaktua izan, immunitate hori sortzeko, ez? Ondorioz, ez? Deno dakigu, pertsona bat burbuila baten sartzen badugu, ez? Eta ez badiogu inolako kontakturik ikusten patogenoarekin, momentu bat iritsiko da, ez? Burbuila hortatik aterako dena, eta bere garai momentu evolutibo ari daokion patogenoarekin kontaktua izan dakoan, ez? Ez dula ondo erantzungo. Zestio eman aukera, ez baliabideik, sistema imune hori sortzeko. Antzeko zerbait gertatzen da gure autoestimu eta osasun mentalarekin, ez? Da sistema ireki bat patogenoarekin edo patogenoekin behar duena kontaktua izan. Eta gu, lehen aipatu dugun, ez? Gure beldurretatik edo espektatibetatik edo hainbat gauzetatik jotzen badugu burbuila emozional baten biltzera gure txikia, nun esaten dugun etzaizu ezer txarri gertatuko, hemen egon naiz zu besteen une oro, eta bestelako mezu horiek helarazten baitugu, eta burutzen balin baitugu, egiten ari garena da, nerabe horrek, edo gaur horrek, ez ikastea, ez? Patogenoekin kontaktua izaten, eta ez badigu usten galtzen, ez? Eta galtze horretan bueltatzen, bueno, lehenago edo beranduago, eta batez ere nerabezaroan gertatzen dago, burbuila emozional hortatik, aterako da. Eta ateratzen den horretan, eta patogenoarekin kontaktua izan dakoan, gertatuko dena da, galduko dela eta ez dula jakingo bueltatzen. Hau da, askotan, esaten duguna ez, fantasia josita daukago gure garuna pentsatzen bizitza izango dela modu batera, eta karo, horrelako golpeak eramaten ditugu, ez? Eta nik burbuila emozional hau ere bada Disneyen pelikula hauetan ez, esaten zigutena dena politia eta bukaera politia dauka. Ez, agian ez. Eta askotan ez du izango, eta ez da izango gunei degun bezala. Ez pentsatu degun bezala naiz eta aldik eta hoberen egin ordun, ideia arriskutsua, gizaki bat horrela indartzen da, ez? Patogenoekin kontaktu hartzen, hor gogortzen da gure gorputza, ez? Fisikoki ere hori pasatzen zaigu. Hori da bizitza. Era bat. Ez? Azkenean momentu ezberdinetako sinfonia bat, ez? Eta jakin behar dantzatzen hasieratik bukaerara. Eta hau, adibide bezala zuek ere ulertzeko, ez? Patogeno eta sistema inmunea, adibide bat jarriko dugu ikasgela batean gertatu daitekena. Gaur egun hainbesteko beldurra daukagu, ez? Patogenoen aurrean gure gaztetxoa jartzen, irakasle batek notak eman behar ditu, eta ikasle guztiak hasten dira momentu horon, ez esan altun, ez jarri, ez? Hori, eskaera nagusi bat izaten da.
Eta hor, ez da zuk erredikuloan utzen edezula ikaslea edo ez kontrakoa, nahi diozu patogenoarekin poliki-poliki, bera, kontaktua izan dezan, eta frustrazioa, momentu txarrori, ez, jasoten ikasten, orduan bere sistema immunea indartzen doa, momentuan mina sentitzen du, ez, baina, ze pasatzen da, guk hori kentzen bali madiogu. Erabat, guztet hor oso adibide egokia dela, ez? Alde batetik, berak sortutako patogenoa da. Erabat, bai. Eta, kontaktu hori inbardu, bai, erabat. Hori aurre egiteko gaitasuna garatzen ustea. Bai, eta hori daukaz ikusi bat gauza oso garrantzitsuekin telmo dela bizitzan onarpena hitzarekin. Askotan asko gustatzen zaigu onarpea, izkutatu iten degulako txarra, ez gustatzen ez zaiguna, deserosoa dana, eta pasatzen dugu bizitza guztia hola. Eta ezin dugula egon. Hori da, eta gainera, gaurkotasunera ekarrita gaia, gehitu jozu, ez? Nolabait, nota horiek altuan esandakoan, demagune Mikel Azerretu egin dela, ez du lako ondo kudeatu, patogeno horrekin kontaktua, bere emozioak, ez? Eraman dute, bere amaren gana jo, eta esatera, hau. Eta amaren erantzuna, demagun dela, ez lasai Mikel, lasai, ni jugu naiz irakasle horrekin hitz egitera, eta konponduko dugu. Lasai. Hor zer gertatzen ari da, gaur egun duguna, ez? Ikasle horrek, pertsona horrek, ze ikasketa jasoko du guzti hortatik. Bere ekintzen ondorioak kudeatzen ikasiko du, bere emozioak kudeatzen ikasiko ditu. Duen gaitasun horiek, edo erabaki albena, ez? Behar duena baino aratago duela pentsatuko du baita ere. Bai, eta pentsatuko du gauza guztiak horrela konponbide bat izango dutela. Eta hor, ama edo aita edo dana dalakoa, ez da gongo beti. Bere bizitzari konponbidea. Eta horrela garatzen da frustrazioarekiko tolerantzia? Erabat. Eta gauza bada hitz egitea eta ama preokupazio bat edo aitak edo dana dalakoak eukitzea preokupazio bat eta irakasleekin hitzitea hau nola hobetu dezakegu, hau nola egin dezakegu, baina ez da hau nola kendu dezakegun. Eta nun gelditzen da autoritate figura eraikitzai hori, ez? Erabat. Eta helduen arteko lana seme edo gazte horrei begira, ez? Eta ez ni minak endu nahiean beste bati erruguztia gaina jarri. Eta hau, jokabideu gero gaina errepikatzen da asko helduaroan eta gizartean olako egoerez josita gaude, ez? Beste ibota beti, ez? Jarri zula adibide oso egoki bat ikusteko, ez? Ze ekintza, agian, ez? Lehen begi golpean xumeek eragin dezaketen, ez? Ikasketa edo mezu oso handiak justu zaugarrien den pertsona batengan. Justu nerabea, hortzen dago, ez? Autoestimu, identitate eta balore eraikiera horretan. Eta zer ari garen irakasten, horrelako egoerak plazaratzen direnean. Ze hor bituze desberdina izango zen, etxera torri, ez? Umea asarre dator, frustratuta dator, eta bere ondoan jarri, eta ze pasatu data, beak bota, ez? Eta bota, eta dena dauzkata, utzi botatzen, zu ondoan da. Ja, batutan nola teatzen dien gauzak, ez? Eta utzi berak bizipen hori egiten, eta bizipen hori digeritzen, baina hor momentu hortan oso inkomoda da, egoten dia garrasiak, egoten dia sarrak, egoten dia negarrak, eta askotan, helduok nola guk ez dugun hori landu, edo gizartean hori tapatzera joten dugun, joera hori daukagu ez, venga, guazen aukentzea nola? Ez, nora baitera junda eta beste leku batera bidaltzen dugu. Pelota etxean utzi beharran eta guazen pelota honi begiratzea, gero gauza da hori pasetan ondoan, guraso horrek erabakitza, irakasleekin hitz egin bardet, aber nola egin, baina ez da kasua hori. Da, ez, zure gananoa, zer egin dezuzuk nire semea horrela egoteko, ez? Da hori arriskutsua, ez? Bizitzan ikasi barko duen gauzarik handienetako bat, eta nik behintzat terapian beste gauzarik ikusten, terapiaren funtsa, bitzetan, resumen laurbiltuko alemagendun da, onarpena eta konfiantza. Norberarekiko eukitza eta pixka bizitzarekiko. Horrekin justo biak entzen ditugu, nahi gabe. Bai, gogo eta hauekin. Vitamina dosiak. Bueno, amaitze aldera. Lehenengo vitamina dosia, gure gazteek bizitzaren kontaktu erreala egin beharra daukate. Eta hori da, bizitzarekin kontaktu erreala egitea. Eta horrek esan nahi du, egongo diela alderdi oso deserosoak, egongo diela erosoak, egongo diela politak, egongo di oso desatxeginak, baina horrek egingo diola berari pertsona bezala, benetan bizitzeko sentsazio aukitza. Betu behin da berriz podcast guztietan esaten nahi geana da, desmotivazio handi bat dagoela, indar falta handi bat, eta badauka zer ikusi honekin, ze bizitza erretetikan gelditzen badia, eta bizitza irreal, ideal batean, ez dute kontaktu egiten, orduan utzi dezagun patogeno horiekin kontaktu egiten, horrek indartuko ditu. Hori da, erabat, patogenoarekin kontaktua izan, eta gure gaitasunak garatzen utzi.
Erabat. Ontxe burua datorkitez, betiko adibidea edo, bueno, irudia ikusten duguna, kotxe bidai luzetan, edo autobusean baita ere, ez? Nola ikusten ditugun, umeak pantailara itxatxita. Ez gara ari, azpermenari erantzuteko baliabide bat ematen. Ari garena da, gure garunari, bere baliabideak sortze hori oztopatzen. Erabat, eta bituz garrantzitsua da, baliabide hori bere bizitzen, Galdera zuzen badut, noiz sortzen dugu sormena? Aspertuta gaudenean, ez da? Erabat. Eta gaur egun, Aspertzea bai, eta pantaila guztien aurrean gutxi, heldu eta gazteak. Beste vitamina dosi bezala bizitza abentura bada. Ez dago bizitza lineala, ospitaletako gailu bat badago, ez? Eriotzarekin kontaktu hartzen daguna nola jartzen da, encefalograma jartzen denean plano, hori da eriotzarekin kontaktua. Bizitza da fun guzti hori. Orduan, abentura, utzi egin bar digu, abentura nahi dugu kontrolatuta lineala zuzena izan dadin. Eta hori ez da bizita horrek, benetan hitz egin dugu, eske depresioetan txetatera eramaten die, ez dalako norbanakoak behar duna. Gizakiak behar du bizitza esperimentatu. Utzi bar digu abentura hori, eta benetan abentura egiten uzten danean, abentura zale, ez? Eta bituzten gaitasun lortu ditzaken abentura zale batek. Nik uste horre, lehen komentatu dugu, ez? Momentu desberdinetako sinfonia bat dela bizitza, eta hasieratik bukerara jakin behar dugu dantzatzen, ez? Eta horretan utzi, ez? Gure txikia, baina, azpimarra jarri nahiko genuke bai, ari garela beti, bere testu inguru eta behar evolutiboen inguruan ematen diren patogenoak, noski. Bai. Eta gogoratu, burbuila emozionala eta adimen emozionala justo kontrakoak diela. Ez, askotan igual, emozio entzuten dugu eta lotu ditzazkegu, baina eske justo kontrakoa da. Adimen emozionalak ahalbidetu egiten du. Ume edo gazteari pasatzen zaion oro eta hortik ikasketa bat atera. Legitimatu. Hori da, ez diogu hortik kentzen. Eta burbuila honek, toleratu. Bai. Eta honek egiten duna da kontrakoa. Ez, nahi diogu horrekin kontakturik ez izatea. Eta bizitzen ez dago beste kontaktu handiagorik. Eta hori irakatsi behar dugu, hau da azkenengo pildora. Bizitzaren leialtasun baten barruan sartu, ez? Gure txikia, hau da, sare sozialetatik eta pantaila hauetatik eta tortzen diren mezu idiliko horietatik aratago, ez? Eraban gure txikia eta jardezagun parez pare, benetako bizitzarekin, ez? Eta hortarako baditugu jardun bide desberdinak burutu ditzazkegunak, ez? Bai, erabat, eta hemen irreala dan mundu hortan eta pantailen atzean azkenen ansiolitiko modura jokatzen ari da, ez? Ordun ansiolitiko modura antxetatea ematen dukenduko diola eta justo generatu egiten diona. Ordun kontrakoa da behar duna da, ez? Da, errealitatearekin ahalik eta kontaktu gehien egitea eta ansiolitiko naturalak bilatzea ze bizitzan asko daude, baina ez dute kontakturik egin oraindik ansiolitiko hoiekin, orduan hoiekin kontaktu egiten albideratu behar diegu momentu honetan. Zalantzari gabe horretan oso lagungarria izango da pantailarekin denbora gutxiago eman eta aitona monekin gehiago igarotzea, ezta? Bai, lagunekin harreman afektiboa, gertutasuna, kontaktua, berotasuna, benetan hor dago bizitza eta ez pantailan atzean aurkitu dezakegun oztasun guzti hori. Beraz, mezoa garbia da, jarditzagun bizitzak bere osotasunean erdigunen. Betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Eta altxa bihotzak. Urren arte. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.